arte eszenikoak, bai? Aisialdia dira, jendea denbora pasa joaten da, baina ez dira hori bakarrik, ez da. Nik uste dut ez dira hori. Ez dira hori. Zer dira? Ola, ola onartuak dira. Zen esparru gelditzen da, elkarrekin. Komunitate batek zer esparru bat du elkarrekin, pentsatzeko, sentitzeko, zerbait. Elkarrekin. Zen gelditzen dira esparruak. Arte zinemak. Zinema, izan ditaike ere, egin batean. Ez da harreman berdina. Zeren batzuk bizi dute elkarrekin, eta beste batzuk bizi izan dute. Pantailan direnak, beste leku batetik biratzen dute. Baina batean, hor gira erarik antzorki horretan, hemen direnak, eta hemen direnak, denak batera, izan zar, gazte, bel, suri, pobre, aberats, aktore, ikusle, kasualitatez hortik pasatu direnak, momentu berean, bizi dute zerbait, eta bakoitzak egiten du bere moldean. Hots, gizarte baten metafora bat da. Orduan, momentuan, mareluski, eramaiten dugu, eramana da hau sozialki eta politikoki, aisialdi bat bezala. Baita, ongi da, aire hartzea bezala, da futik bat egitea bezala. Baina, orduan, hau balitz, merezi du diru publikoa. Futin bat egiteko, ba, ez merezi. Gauza, pribatu bat da. Hanik uste dut ez dela pribatua. Beste zerbait da. Plazera ez dukentzen, no? Alderantziz, plazerik gabe, hau ez da posible. Uste dut benera, plazerik gabe, pentsaera ez da posible, maitasuna ez da posible, gauza asko ez da posible. Eta ez zerbait eraiki ez da posible. Plazera funtsezkoa da, pentsaeran, hori oraiko filosofoek ere berriz eskuratzen dute, egin asmatu, berriz asmatzen dute, greziarek asmatu zutena. Ezen greziarek hori ten zuten, antzerkia ikusi, eta onoti filosofoak hitz egin, plazeraren gaitea. Eta orduan, posible zen, pos, plazera izan daiteke ere beluruko gaitea, plazer bat ere egiten du, Edo, kesatzea, plazer bat ere egiten du, Eta, gure horrenak askatzen ditu bat batean. Ba, orduan, uste dut, arte eszenikoa, hau dela. Gure humanitatea garatzeko posibilitate A. Eta beraz hor, artistok daukazue ardura handia, bete behar handia, obligazio, ardura hori sentitzen duzue, zuen gain hartzeko? Ez, ardura hori sentitzen dutenak oso aspergarria dira. Ez, nik sentitzen dudana da, erronka hau da. Ez dugu behit lortzen, bat. Eta bi, ardura ez da gure aurrek, gizarte osoarena da. Gu gira parte bat. Erran leteke gu gabe ezin egin, bai, republikorik gabe ere, teknikorik gabe ere, administrazioan lan egiten duten gabe ere. Eta artistak beste behin dugu ez dut uste. Bakarrik, ikusten dena, hau da, artista da. Baina zenbat jendek lan egiten du, antzerki bat egiteko, zenbat jendek eta ze. Eta gainera uste dut, zaretuna bai, zoek artistek baitu zuen txaloak beti. Uste dut txalotzen denean, ez dela txalotzen artista. Eta hori ulertzen ez duenak, ba, odan erbere goak gain ditu du. Artistea, hori mintzen ez. Txalotzen denean, txalotzen gira denak, publikoa, ere baita bere burua txalotzen. Zeren parte hartu du eta badaki. Eta gehiago parte hartu emozionalki, pentsarerekin, gehiago txalotuko duen, eta bizi izan dut zabe. Eta horan txalotzen du momentu bat. Eta horretako lan dute administrazioan, teknikan, komunikazioan, antzokiko jendeak, jatsa pasaduenak, grabiketa egin duenak, horiek denek, eta baita ere artistek, baita ere. Baina azken filan kasiki errexena da.